Kaixo, ongi etorriak berriro ere, ostegun batean, azalera bideo podcast honetara, badakizua Jaraldea Komunikabideak ekoizten duen saio hau, eta aste honetako edizioan bi gonbidatu berezi izango ditugu, bueno, egia esan da, bi erakunde, baina hiru lagun izango ditugu hemen. Esandakoa, eguneroko gaiak jorratzeko, Amurriotik izango dugu, Mendiko Eskolako guraso eta irakasle bat, persona bera, badakizuenez, Amurreko Mendiko Eskolak 55 urte betetzen ditu aurten, eta hori dela eta, asteburu honetan izango dute jai bat, eta horri aitzakia hori erabiliko dugu apur bat ikastetxearen historia nolabait aztertzeko edo aipatzeko. Eta gero izango ditugu Laudio Atletismo Klubeko kideak, ze eurak ere badaukate asteburu honetan lasterketa bat, hitzordu garrantzitsua da eurentzat, baina berriro ere guretzat aitzakia oso aproposa da, klubaren osasunaren egoera apur bat ezagutzeko, ze nahiko ona da. Orduan, ez gara gehiegi luzatuko, egingo dugu etenalditxo bat, segundo batzuk, eta jarraian egongo gara Dorletarekin, hitz egiteko Amurreko Mendiko Eskolari buruz. Eta esan bezala hemen dago Dorleta, zer moduz? Ondo, Ondo? bai, Lasai edo... pizkat urduri, eta kamera aurrean egotea, baina bueno, ondo. Ondo, begira Dorleta, berez aipatu dut lehen, ez? Nonbaitetik hasteko, asteburu honetan ospatuko duzue, Mendiko Eskolak betetzen dituela 55 urte, zer egingo duzue? Beno, bagia esan gauza pila. Urtero, kurtso amaieran jai bat ospatzen da, hanpak antolatukoa, eta aurten berezi izango da, urte hurrena dela eta. Urte hurrena berezia, 55 urtekoa. Printzipioz 50. urte hurrenean ospatu behar genuen, baina, bueno, COVID-a zegoen, eta orduan, atzeratu behar izan zen. Zer egingo dugu? Bueno, ekintza asko hasiko gara, 11etan hasiko gara, ongi etorria emango diogu eskola komunitateari, autoridadei bebai, Blanca Guerrero, Aintzane Arrese, eta alkatea bebai egongo da. Eta horrez gain, nik uste dut polita izango dela, hurbilduko direlako 6 zuzendari. Eta eskolatik 11 pasatu ziren, eta 6 izango ditugu. Gainera, aurrezko dantzatuko da, eta dantzarien artean egongo dira gaurko aita bat, gaurko ikasle bat dantzatzen eta aita hoi bat. Eta, txirularia, gure zuzendaria Leire izango da. Duan ikustu du polita. Horrez gain, harrera serio hori edo solemne hori egin aparte, lurperak eta ingongo da, baina ez lasai. Ez da inorena izango. Ez. Denbora kapsula lurperatuko dugu, eta, orain arte, ibili gara eskolan mezu bereziak idazten, eta argazkiak usten eta sartzen, lapiko bat izango da. Eta, lurperatuko dugu, 19 urte barru berriro irekitzeko. Hau da, 75. urte horrenean, irekitzeko. Orduan, polita, hasiera hori ez da. Gero 12etan, egongo da poteoa, eskolatik kanpo aterako gara, normalean horrelako festetan, urtero egiten direnak eskolan egiten dira, baina honetan izango da barruan eta kanpoan. Orduan, 12etan poteo bat egongo da, musikarekin eta gero nahi duena gelditua da eskolan bertan, batez ere umeak. Ekintza bereziak proposatuta daude beraientzako, eskulanak, aurpegi margoketa, txoko ezberdinak, eta hori, azkenean, txosna bebai egongo da egun osoan, eta, giro polita sortzeko. Eta gero, pizka berandago, ordu batean, 2 urtekoi harrera ingo zaie, 2 urteko ikaslei, eta 6. mailekoi agurra emango diogu. Badoaz institutora, ez? Hori da, badoaz eta beti egiten zaie zer berezia liburuzka bat, argazkiekin, eta, momentu oso polita bai, harrera eta agurra esatea, ezta. Zer gehiago gero? Baskaria ere egongo da, izango da herri baskaria, 500 baino menu gehiago egongo dira, rakatapla antolatuko du, hemengo kuadrillakoa da, ezta? Bai, hemen Laudioko kuadrilla bat, bai. Eta hasieran txikitxoek paskalduko dute, eta gero nagusiek. Orduan,
giro polita sortzeko, beti izan duguna, komunitatea, dinot eskolako komunitatea elkartzeko, sendotzea, hori harreman hori, eta zer gehiago egongo da, pentsatzen ari naiz, bai, bazkaldu gero, baina hori beti egiten da, bingo egiten da. Bingo gure artean, umeak hurbiltzen dira, gurasoak, familiak, bueno. Eta ondoren sosketa berezi bat egingo da urten. Mhm. Hori material ezberdina, kirol elkartek emandakoa egongo da. Eta, bueno, pues adibidez, Larrazabalek pilotariak, kamiseta, bueno, egongo da ere futbolekoa, bueno, pues hainbat, eta gero ere, pues liburu denda, bai bada liburu dendak ere, bale batzuk eman ditu, bueno, pues horrelako gauzak, ez da. Eta, gero, pues beti bezala egongo dira puzgarriak, umentzako, egongo da aparfesta, hori, bueno, izugarria izaten da, egia esan. Hori urtero egiten da, baina, bueno, aurten, pues nik uste dut gainera, jende gehiago animatuko denez, bueno, polita. Eta, bueno, ahaztu zait esatea, erakusketa bat egongo dela, baina gero komentatuko dut, erakusketarena. Eta, bueno, pues ere aprobetxatzen dut esateko, pues joaten den jendea mesedez, baldin badauka argazkirik, hori, pues beraien garaikoa, ekartzeko bilduma bat egiten ari garelako, eta orduan, urrengo kurtsoari begira, irailean, hori, erakusketa polit bat egiteko. Orduan, bueno, pues gero, amaituko dugu arratsaldean 8etan, amaituko dugu, pues hori, txaranga batekin, eta hori ja herritik aterako gara. Bueno, disko festa egongo da, Itziar del Cerro egongo da, eta gero ja 8etan, goaz guztiok txarangarekin ondo pasatzera herritik. Vale, bueno, galdu bat nizun, baina lehen aipatu duzu, ez? 50. urte urren ospatu nahi zenutela, baina pandemiak ekidin zuela, ez? Bai, bertan bera gelditu zen, eta, bueno, pues urtea pasatu dira, eta orain, momentu aproposa ikusi dugu zela, eta, bueno, pues hasi ziren guraso elkartekoak eta zuzendaritza taldekoak hor harremanetan, hizketan eta, bueno, pues antolatu dute primeran. Edo, bueno, ni aldudan egiten dut, bai, irakasle moduan, eta ama moduan bai, claro. Eta aipatu duzu erakusketarena. Erakusketa horrek badauka zerikusia ere zuen jarduera pedagogikoarekin. Bai. Eta aparte gauza interesgarriak atera dira hortik, ez? Bai, oso interesgarria. Baitu, umeak galetzen dion, ni bigarren mailako irakaslea naiz, tutoria naiz, eta, bueno, pues umeak galdezka hasi ziren ez da urte horrena dela eta, baina zenbat urte, baina noiz ez dakiz zer, orduan, bueno, argazkiak ikusten eta ikusten, bueno, pues galdera hoiei erantzuten saiatzen ari ginen, nire paralela eta biok, eta orduan, pues genuen, bueno, gure eskolaren historiari buruzko proiektu bat egin behar dugu. Orduan, horrez gain, atzera joan da, ikusi genuen mapa batean gure eskola, Samurreko mapa eta argazki batean gure eskola zegoela argazki horretan. Baina orduan, lehen non ematen zuten klase, izaten zuten umek. Eta, bueno, pues hor, tiraka eta tiraka konturatu ginen eta ikasi genuen, udaletxean, Amurreko udaletxean, pues hori, ematen zirela klaseak. Hori, eskola zela. Eta orduan, bueno, Aztarna erakundearekin harremanetan jarri nintzen, eta hor agertu ziren aintzineko, zera jo bezu 50 mailak edo txaberteko mailak eta... Claro, zegoerek daukate museo bat hor erreforren. Museo bat erreforren, benetan esaten dut, super polita, merezi du joatea, egongo zarete denbora horre, gauza asko dituzte, eta orduan, hori, beraiekin harremanetan eta orduan, utzi izkigute, hori, mailak, bueno, aintzinako hori irakaslearen maila, olkia, oso polita egurrezkoa, orduan, bueno, pues hori guztia bilduta, ere prestatzen ari gara, pues hori, azalpen bat, bueno, hurbilduko dira ere gurasoak egunen batean, gure proiektuaren barruan, baina ere ireki dugu pues eskolara, ezta? Osea, hurbilduko dira beste ikaskideak, beste kurtsokoak eta gero pues larun bat honetan ere, hor egongo da aintzinako ikasgela hori, gehi pues orain arte topatu ditugun altzor guztiak, ezta? Osea, Lucas Rein egon direnak. Oso polita da, eta galdera gainera galdetzen dute. Eta zer da, ez dakiz zer, sigilua tal. Eta lehen nola idazten zuten eta adibidez, claro, lehen udaletzean ematen zirenean klaseak, pues plumilla edo erabiltzen zen, eta oso interesgarria tinteroa eta ikusten da. Orduan, pues hori guztia haiek ikasi aparte, pues azalduko dute bai. Orduan, oso polita, oso polita. Eta
Aipatu duzu, badaukazuela ekitaldi bat, apur bat eguna hazteko, zein da hor zabaldu nahi duzuen mezua? Bueno, orain arte esan dudana, nik uste dut eskola komunitatea sendotzea eta indartzea. Oso importantea da guztiok elkarrekin egotea eta aurrera joatea. Batez ere guretzako, nik uste, umeen ongizate emozionala garrantzitsuena dela. Eta orduan guztiok elkarrekin egin behar dugu lan hori, ez da, ez bakarrik etxean eta ez bakarrik gu. Osea, elkarrekin. Eta hori da zabaldu nahi duguna. Gero aparte, baditugu hainbat proiektu eskolan. Adibidez hori iaz reskaterina jarri genuen, eta oso ondo joaten ari da. Negutegia primeran funtzionatzen ari da, eta horrekin jarraitu nahi dugu. Eta, bueno, batez ere, naturara hurbiltzea, ez da. Beitu, kuriosa da, gu adibidez, kurtso hasieran beste proiektu bat egin genuen, intsektuen hotelak, eta hori, ikasleen interesatik abiatuta izan zen, zergatik, bueno, ontzi batzu badakizu daudela lupa daukatenak, bueno, ia zer genituen, interes handiaz, eta, claro, haiek taperretan sartzen zituztela, orduan, claro, zaindu behar ditugu, behatu, ikusi eta askatu. Orduan, hor konturatu ginen, natura beti hor dagoela eta haiek interes handia daukatela. Naturazaleak direla jaiotzez, baina ez dakiz egiten dugun azkenean, sartzen ditugula etxean, eta ez. Eta orduan, proiektu gehienak hildo horretatik doaz, ez da? Natura zaindu, naturara hurbildu, eta gozatu eta ezagutu. Eta aipatu duzu apur bat lehen ikastetxearen historia, beste ikastetxe batzuk ere izan dira mendiko eskola edo, ez? Bai, beitu, txuleta karri dut eskolan landetakoa, eta, bueno, umeek esan diate, eraman dorleta, eraman. Orduan, bai, txuleta daukat hemen, elkarrekin egin dugu denbora lerroa, jakiteko ondo, gaina nik ezagutu, nik gauza batzuk ez nekizkien. Eta bai, hasieran, bueno, Lukarrei, 1970 urtean eraiki zen, eta eraiki bakarra zegoen. 3 urte beranduago, haurreskola sortu zen, ondoan, Lucio del Álamo deitutakoa, eta nien nekien, baina bi zuzendari edo bi zuzendaritza talde ezberdin zeuden. Bata Lucio del Álamo eta bestean Lukarrein. Oso kuriosa ni hori nekien. Eta orduan, hori zorrela ibili ziren. Gero, Euskara eskoletara heldu zenean, gu pentsatzen dugu Euskara beti egon dela, ez da, eskoletan, baina ez 84an edo Euskara eskoletara ja ez dakit, heldu zen ja finkotasunez. Eta justu urte horretan, elkartu ziren bi eskola, zuzendaritza talde bakarra izan zen, eta Lukarrei deitu zen. Baina gauzak aurrera joan da, dinote, berriro beste izen bat egon zen. Matias Landaburu, beste zonalde batean zegoen, han ematen ziren klaseak, beste eskola bat zen, Matias Landaburu. Eta, justu, OHO, EGB, guk ezagutzen dugun EGB edo, bukatu zenean, haiek, gaurko mendiko eskolara etorri ziren, eta orduan, urte horretan, Lukarrei Matias Landaburu deitzen zen. Orduan, gero, justo, ez dakit urte horretan edo lehenago, beitu, kurioso, guraso elkartea proposatu zuen, haiek beraiek deitzea mendiko gurasoak. Ja zegoen ja ideia hortik bueltak ematen. Eta orduan ja, 2008an, esan zuten, aldatu behar dugu izena, ezin dugu izan izen nahi luzea, bueno, hor kontrobersia egon zen, ez da, Lukarrei dela eta, esan behar dut, ni nire proiektuan eta eskolan, ere, Lukarrei izena ez dugula bertan bera utzi, gogoratzen dugu, eta bere historia eta biografia lantzen dugu, bai, eta hori, mendiko eskola, bihurtu zen gure eskola, eta izen bakarrarekin, eta, bueno, gaur egun arte, gauzak hobetzen, gauza gehitzen, eta ilusio handiarekin. Eta aipatu duzu, bueno, izen aldaketa pilo, leku aldaketak ere egon dira, gutxi gora bera zenbat ikasle, irakasle, langile igaro dira mendikotik? Milaka, zu pentsa hori ja, 11 zuzendari pasatu direla eskolatik, eta gaur egon da, begiratu igual 50 igual pertsona langile egongo gara eskolan, gehi ikasleak, pila. Beitu, kurioso, kontatuko dizute, ni, bueno, harremanetan ere jarri naiz ikasle horiekin, gustatzen zait ere, historia hobeto ezagutzeko, eta, bueno, inguruko herrikoak hori, sortu zenean eskola edo ereki zenean, inguruko herrikoak etortzen ziren, eskola komarkal zenez, eta komentatu zidaten, jantokian bertan, 300 ume zeudela ja, egin ideia ez da.
Gero gaur egun igual ez da ez hainbeste, baina bueno, milaka pertsona. Bai. Eta, bueno, aipatu dugu asko iragana, zein da mendiko eskolak duen erronka etorkizunera begira? Ba, nik uste dut euskara sustatzea, gaur egun nik uste dut pendiente daukagun gauza bat dela, euskara, dena den hori, euskara batzorde partetik ekintza proposatzen ari dira, hori, eskolatik kanpo egiteko, eta nabaritzen ari da, gero eta jende gehiago parte hartzen da, ni ama eta irakasle moduan ere egiten dut, eta polita da ikustea, adibidez orain dela gutxi herri kirolak pues hori antolatu zituzten, eskolan bertan, kurtsa amaieran hori Babiora joango gara, irteera ingo dugu. Eta nik uste dut hori euskara eta gero euskal kultura ere sustatzea dela, bai, bai. Eta bueno, pues komentatu dudana, azkenean eskolan pertsona oso ezberdinak egoten gara eta hori pues beti taldeak oso heterogeneak dira, orduan beti etzen gara, beti nik gelan bintzat, beti esaten du ze gara gu talde bat, eta hor guztiok sartzen gara. Nik uste dut eskola mailan berdin egin nahi dugula, ez da? Osa, guztiok elkarrekin, aurrera joan, ilusio handiarekin, proiektu berriekin, eta hori, aurrera, eta guztiok hori, euskal komunitatea sendotuz. Horreta, mila esker, gurekin egoteagatik, eta ez dakit azkenengo gonbidapen bat, luzatu nahi duzun, jendea... Etorri, osea, guztientzako zer egongo da, erakusketan ikustu polita izango dela, baina gero aparte hori. Sosna egongo da, ondo pasatzeko, dantzatzeko, baskaria, supergozo egongo dela, orduan, hori, hurbildu, eta, etorri, mendiko eskolara. Zerto, edorda. Ui, dorleta, barkatu. Mila esker, eta, bueno, espero dugu oso arrakastatxoa, ziurrenik ja, posteun menu salduko daituzue, arrakasta erabat bermatuta duzu, baina, bueno, ea ondo pasatzeko aukerarik, ez bakarrik lan egiteko, ea ondo pasatzeko aukerarik duzu. Ederto, dorletarekin mintzatu ostean, egingo dugu etenalditxo bat, eta orain, bueno, herriz eta esparruz aldatuko gara, ze kirola eta laudion kokatuko gara hamarka lasterketari buruz aritzeko. Eta iragarri bezala, orain, Laudio Atletismo Klubarekin hitz egingo dugu, ze aste honetan, asteburu honetan data nahiko garrantzitsua daukate euren egutegian, eta horretarako dauzkagu gurekin bai Maider eta bai Javi. Zer moduz? Ondo, urduri edo, ondo edo? Bueno, urduri gaude, bai. Pasatuko da, bai. Bale, esan dakoa, asteburu honetan daukazue hamarka lasterketa. Zeintzuk dira lasterketa honen ezaugarriak? Hasteko ibilbidea. 10 kilometro dira, nahiko ibilbide laua, eta Gardea Areta auzotik luzatzen da, eta erdigunetik ematen da gehien bat. Herriko erdigunetik pasatzerakoan egia esan animazioa itzela. Jende pila bat, herria asko bolkatzen da lasterketan eta ikusle pila bat daude. Horrez gain, lasterketa honek inpaktu handia dauka ostalaritzan. Azkenean, 8:30 aldera kirolariak etortzen dira dortzalak hartzera, eta ordutik aurrera badaude inguruan, kafeak hartzen, prestatzen, lasterketa bukatu ostean ere, bertan herrian gelditzen dira, ezta? Lasterketa honek gainera partaidetza ez da aiaraldeari mugatzen edo, Euskal Herriko txoko ezberdinetako jendea dator, gainera proba mixtoa da. Nahazten ditugu bai korrikalariak, bai patinak, eta nabaritzen da. Azkenean patinek ez daukate agian lasterketak egiteko hainbeste aukera eta aprobetxatzen dute hau. Eta gero, gure antolaketa ere, azkenean saiatzen gara antolaketari dagokionez, ahalik eta gauzak finen egiten, txukun, eta nik uste dut lasterketan parte hartzen dutenen artean oso estimatua dela prestatzen dugun korrikalariaren poltsa. Eta ekarri dugu apur bat ikusteko aurtengo poltsa, bai? Urtero bezala kamiseta bat banatzen da, hauze izango da aurtengo kamiseta, ez dakit ondo ikusten den, kriminal. Kamiseta teknikoa, urtero bezala. Teknikoa hori da.
Horrez gain, bufa, bueno, kolore bizia eta oso erabilgarria. Eta horrez gain, galtzerdi batzuk, hauek, bueno, bereziki guretzako eginak izan dira, guk aukeratutako apur bat, badakizu, nik ez dut korrikarik egiten, baina badakit korrikalari batzuk dira, hemen ez estutzea, hemen apur bat bigunago, eta bueno, saiatu gara galtzerdi berezi batzuk ere izaten. Eta poltsa hau osatzen dugu gero bebai, gure kolaboratzaileekin, gaietekin, jogurtak eta bestelako gauzak. Bueno, uste dugu poltsa estimatua izaten dela. Eta lehen oso okertz banabil, 10 proba ditzen zen Josito Memoriala, ez? Ez dakite aipatu nahi duzuen zerbait Jositori buruz, bueno, urte luzez egin zaio omenaldia berari, ez? Bai, urte asko ospatu da Josito Memoriala, egia zen gutako biok ez dugu aukerarik izan bera ezagutzeko. Jose Manuel Fernández izan zen klubeko korrikalari bat, klubean oso implikatua bai funtzionamendua, bai kideekin ere, eta bueno, bere omenez egindako proba izan da. Eta zenbat lasterkari espero dituzue? Bueno, izango dut nik, bai. Bueno, momentuz, izenak emateak zabalik dago. Orduan, momentuz daramatzagu ja 400 eta piku korrikalariak, ezta? Guri gustatuko litzaiguke izenak ematean berrehun. Orduan, ja urbil gabe, orduan, pozik gaude, momentuz. Gero umeekin, umeak gutxi gora bera, 200 korrikalari baino gehiago edukiko dugu. Aipatu behar da, ez? Berez lasterketa ofiziala da helduena egin baino lehen egiten dituzuela proba batzuk umeentzat, ez? Eta gauza bat garrantzitsuena da aurten 20% da emakumeak dira. Orduan, iaz baino emakume gehiago egon dago. Eta aipatu duzu helen, bueno, oso lasterketa herrikoia dela, ez? Eta hori, adibidez, nabaritzen dela, pues, erdigunetik pasatzen denean, pues, jende asko dagoela, agian lagunak ikusteko edo animatzeko. Ez dakit horrek berezia egiten duen 10. Ez dakit, egia da klubean antolatzen ditugun probetan eta saiatzen garera izaera herrikoi hori mantentzen, ez? Azkenean, gure herriak badituen aukeren artean kirolak badauka ikusle kopuru majua eta bada. Baina horrez gain ikuste dut proba honek badaukala bai distantzia 10 kilometro horiek, distantzia homologatua dela. Orduan, ez dakit, korrikalarien artean eta beti dago, beraien norberaren erronka hori denbora neurtua, distantzia bera, eta hori hobetzearen aldeko zera bat, ezta? Bai, azkenean, bakoitzak bere erronka dauka, eta normalean da, horik denborak hobeak egiteko. Orduan, normalean horrela da. Eta dituzue, umeak, lasterkariak, aipatu zuen, 20% aurten emakumeak izango direla. Eta aparte dituzu ere patinak. Ez dakit nola sortu zen ere patinak sartzea proba honetan. Behitu, herrian bada, aspalditik irristaketa talde bat. Eta klubarekin harremanetan jarri ziren, beraiek ez dituztelako aukera asko lasterketak egiteko, eta bueno, pues aukerarik ikusten genuen nonbait lasterketaren batean edo beraiek ere parte hartzeko. Orduan, egiten ditugun lasterketen artean, ikusi genuen honek betetzen zituela apur bat beraiek berrituzten baldin. Nahiko ibilbide laua da. Nahiko laua da, asfaltoa, eta bueno, eta gero kilometroak ere. Eta bueno, pues horrela hasi zen apur bat kontua, eta urtero, eta partaidetza nahiko dauka. Eta nena aipatu dizuete umeena, ze nolako giroa sortzen da hor umeen lasterketan, batzuk, bueno, familiak joaten dira guztiak, gero da apur bat girigai ere. Da girigai.
Bai, nik normalean adin txikikoen izen ematean egoten naiz eta nagusiak beraien dortzala atzera etortzen direnean puntatzen dituzte. Orduan, ez dira kirolariak edo gu klubean dituztenak soilik, familiako guztiek ekartzen dituzte beraien kideak ere. Bai. Eta bazkenean txikien lasterketa guztia Zumalakarregi etorbidean egiten da, 300 metro, eta jendez lepo egoten da, oso animatu da, gainera txikiek dana ematen dute, badoaz topera hasierako momentutik, gainera bai kamiseta bat ematen zaie, eta orduan ikusten duzu urte horretako kamisetaren kolorea sekulako marea korrika egiten, eta oso polita da. Eta, Javi komentatuko dizkizu apur bat ordutegiak beti izaten da nagusien lasterketa aurretik. Orduan hasiko dira, hamaiketan hasiko dira, 12 eta 15 urte bitartekoa, 1000 kilometro bat egingo dute, eta gero 11ak eta 10etan, 8 urte eta 10 urte, barkatu. 12 eta 15 urte bitartekoak 2000ak egingo dituzte. Hori da, gero 10etan, 10etan, 7, 8, 11 urte bitartekoa egingo dute kilometro bat. Eta gero amaitzeko 7 urte arte 300 metro egingo dute. Denak dira mistoak. Gero hasiko da ja patineteko lasterketa eta 10ko lasterketa, eta ere mistoak izango da. Eta, berez, aipatu duzue, jende mordoa egongo dela lasterketan, baina gero antolakuntzan zenbat zaudete? Azkenean antolatzeko gaude 6 pertsona. Gero hau antolatzeko gero kaleetan egoteko eta bat. Montatzeko eta dena, behar dugu lagundu pilo bat, ezta? Azkenean egongo gara 60 pertsona barru. Behar duzu Azkenean, lasterketa honetan, patinak egoterakoan segurtasuna bermatzea ezinbestekoa. Patinetan doazen pertsonak ziztu bizian doaz, eta bidegurutze batean patinetan doan pertsona bati ez dio astirik ematen gelditzeko korrika doan adialean bai. Orduan, segurtasuna bermatze aldera bidegurutze guztietan gutxienez 2 pertsona jartzen ditugu, dan apur bat lotuta izateko. Orduan, kudeaketa kontu bat da, baina gero bolondrezak asko behar dira. Eta klubean bere zenbat zaudete? Antolatzaile, korrikalari, horiek guztiak aintzat hartuta? Klubean gaur egun 200 bat edo federatuak izango dira. Eta 120 inguru edo federatu gabekoak. Gero gaude, ez federatuen artean, apur bat klubeko dinamikan kudeaketan eta laguntzen dugun beste gutxi batzuk ere. Eta amaitzeko, ez dakit, kanpotik ikusita behintzat ematen du nahiko osasun ona duela Laudio Atletismo Klubak, nola baloratzen duzu ezuek? Hori guk gure helburua, gure konpromisoa da laguntzea, ezta? Eta atletismoa zer den orkestea, ezta? Orduan, hori esate baterako jokoen bidez dira, eta horretarako maila bakoitzak entrenatzaile bat dago, eta egia esan lan handia egiten dute. Orduan, badago lan bat, ez da kasualitatea, ez? Azkenean, gaur egun
pistan ikusten den emaitza ez dela atzoko kontu bat, baizik eta aspalditik ere indako hasia, ezta? Orduan, gaur egun pistan dagoen giroa eta kirolari kopurua potentea da. Nik uste dut klubak ere badaukala ere konpromesu bat herriko beste klubak bezala, gazteak apur bat hartatuak izateko, bestela ez badaude kirolari lotuta ere, aisialdirako dituzten aukerak ez dira inbeste. Orduan, bueno, ikusten dugu, txikitatik ikasten direnak ikusten dutela nagusiek zelan egiten duten, eta bueno, badagoela hor, belaunaldien arteko lotura hori, eta zenbat eta gorago joan nagusiak txikiekin, ez dakit, eta hor mantentzea, eta astebururo ara igotzea entrenatzea ere badela konpromesu bat, eta uste dugu aisialdirako aukera hauek beharrezkoak direla gaur. Ederto, amintzir Javi eta Maider, gurekin egoteagatik eta hau guztia azaltzeagatik. Espero dugu, bueno, igandean gainezka egitea, parte hartzeak, baina, bueno, antolakuntzan arriskua sortu gabe. Eta, mila esker berriro eta animo erronkarekin. Eskerrik asko zuei. Eta, bueno, badakizue, larun baterako eta iganderako badituzuela agendan datak eta itzordu zehatzak, bai Mendiko Eskolako urteurrena zein hamarkada azterketa. Gogoratu, aste osoan daukazuela tartea jardea.eus bizitatzeko, eta hor barruan, eguneroko albisteak ez ezik, ere izango duzuela aukera, agenda ere ikusteko. Eta, gogoratu ere, hurrengo astean berriro ere, ordu batetan, ostegunean hemen egongo garela, eta bitartean, ondo izan, eta asteburuan ondo pasa.